Zenbait politikari eta Espainiako erregea bi estatuen aterabidea mai gaineratzen ari diren honetan, adierazi nahi dugu kolonialismoarekin ez dagoela elkar bizitzerik. Ez dago bizikidetza posiblerik Israelgo entitate sionistarekin. Israelgo estatu kolonialak bizirik jarraitzen badu, herri palestinarra desagertuko da. Eta Palestina askatzen bada, Israelgo estatua desagertu delako izango dira. Hortaz, deskolonizazioa izan behar dugu hortzimuga. Israelgo estatu koloniaren desagerpena alegia. Zer egin dute Euskal Herriko, Espainiako eta Europako agintariek sarraski honen aurrean? Palestinar erresistentzia eta Palestinaren aldeko elkartasuna kriminalizatzea eta zigortzea batzuek beste batzuek baino gehiago. Israelen basakerianen aurrean adierazpen besterik ez dituzte egin. Genozidioen amaiera ez dute eragingo nazioarteko komunitatei egiten zaizkion eskaera impotenteek. Espainiako eta Frantziako gobernuek eta bere sostengu diren alderdien keinu hutsalek, ez da agintarien adierazpen hipokritek. Genozidioaren amaierera gobernu, enpresa eta alderdien konplizitatearen aurka borrokatuz lortuko dugu, mobilizazioa, boikota eta ekintza zuzena bultzatuz. Haiek emandako pauso eta adierazpen oro antolakuntzak eta borrokak bultzatuta egin dituzte. Argi erakutsi digute hori Euskal Herrian zein munduan urte guzti hauetan zehar konplizitateen aurka antolatutako boikot kanpainek eta bestelako ekimenek ala nola la vuelta txirrindula lasterketan egondako protestek. Gazara bidean diren Global Sumun flotillak eta Berlinetik abiatu berri den martxa antiimperialistak. Bide horretan aurrera pausoak emateko garaia da, eta hori mai gainerantzeko urriaren lauan, Iruñeko kaleak hartzera dei egiten dugu. Palestinar erresistentziaren alde, Israelgo entitate sionistaren desegitea aldarrikatzeko eta konplize guztien aurkako borroka zuzena biderkatzeko.